Tema en general. Yo vivo alterado. El sistema. Ja. Bueno, prest baldin bagaude, hasi egingo gea. Gobernu batzordean gaurkoan onartutako hainbat gairekin. Lehenengo hau Uliako aterpetxeari dagokiona izango litzateke. Gaurkoan Beroka Instalaciones soziedadeari esleitu diogu aterpetxean eguzki instalazio termikoa biomasarekin eta aerotermiarekin hibridatuta ur bero sanitarioa eta berokuntza sortzeko proiektua gauzatzeko obren kontratua. Honek daukan aurrekontua 174.084 eurotakoa da, eta 8 hilabeteko epean, exekutatu beharko litzateke. Modu honetan, Uliako aterpetxean 100% berriztagarriak diren energiak erabiliko dira hemendik aurrera, eta orain arte erabili den propanoa, kendu egingo da. Esan beharra dago, aktuazio hau, egin ahal izateko Next funtsen laguntza izan degula. Decía que la primera cuestión es relativa al albergue de Ulia. Hoy hemos aprobado adjudicar a la empresa Beroka Instalaciones Sociedad Limitada el contrato de las obras de ejecución del proyecto técnico para generación de agua caliente sanitaria y calefacción mediante la hibridación de una instalación solar térmica con biomasa y aerotermia en el albergue de Ulia. El presupuesto total de esta actuación es de 164.095 euros y el plazo de ejecución que se contempla es de 8 meses. De esta manera, el albergue de Ulia contará con una energía generada, a 100%, renovable y podremos suprimir el propano, que era lo que se utilizaba hasta ahora en esta instalación. Decir que este proyecto ha contado con la financiación de los fondos Next. Hurrengoa edukiontziei dagokiona izango litzateke gaurkoan, 43 edukiontzi hornitzeko kontratua, onartu dugu. Honek 71.905 euroko aurrekontua izango du eta 40 egunetan egikaritu beharko litzateke. Eta, edukiontzi hauek eskuratzearen helburua da, hain zuzen ere, Gaikako bilketan, pausoak ematen jarraitzea. Siguiente, relativa a la adquisición de contenedores, concretamente 43, que son de superficie de carga lateral para la recogida selectiva de la fracción orgánica, y la empresa que ha resultado adjudicataria, proporcionará al ayuntamiento dichos contenedores en 40 días hábiles y el presupuesto de su adquisición es 61.905 euros. El fin y el objetivo de esta adquisición es el de ir mejorando o seguir mejorando en la recogida de residuos selectiva. Hurrengo gaia taxiei dagokiona izango litzateke. Hain zuzen ere, Donostialdea Sociedad de Servicios enpresak tarifak 10% igotzeko eskaera zuzendu zion Donostiako udaletxeari eta gaurkoan erabaki dugu, eskaera horri ezezkoa, ematea. Dakizuten bezala, eremu bereziaren, eraketan murgilduta gaude eta bere garaian eremu berezi hori, martxan jarri ahal izateko, bete behar izan genuen baldintzetako bat izan zen zonalde guztiko tarifak berdintzea. Eta hori egin genuen bere garaian, eta orain, elkarteak egiten duen eskari honi baiezkoa eman ezkero, berriro ere desajustatu egingo genituzke zonalde berezian dauden tarifa guztiak. Eta beraz, gure erantzuna ezezkoa izan da. Eta aipatu, zeren, agian horren inguruan, galdetuko dezute, jadanik, dokumentazio guztia Diputazioaren eskuetan dagoela. Aurreko batean esan nizuen, bidaldu genuena, eskatu zizkigutela gauza gehigarriak, eta esan beharra dago, urriaren 31an, bertan eskatutako guztiak erantzunak izan zirela eta orain zai gaudela. Decía que en relación a los taxis, hoy, la Junta de Gobierno local hemos decidido o acordado desestimar una solicitud de subida de tarifas que presentó Donostialdea Sociedad de Servicios Sociedad Limitada y proponían un incremento de cara al 2025 del 10% de las tarifas del taxi. Esta solicitud viene en un momento en el que estamos trabajando para ver si somos capaces de establecer la zona de régimen especial de Donostialdea. Y cuando empezamos los pasos para poder crear esta zona, igualamos las tarifas que existían de los distintos taxis que hay en las distintas localidades de Donostia, con lo cual no tiene ningún sentido que ahora volvamos a desajustar las tarifas. Y por eso es por lo que hemos dicho básicamente que no. Decir, porque bueno, esta es una cuestión que sé que es de interés, que las solicitudes que nos hizo la Diputación Foral de Guipúzcoa para completar el expediente relativo a la creación de la zona de régimen especial, todas las documentaciones complementarias se aportaron con fecha 31 de octubre y que por lo tanto ya obran en su poder, y ahora lo que queda es esperar a la resolución por parte de la Diputación Foral. Eta azken gaia izango litzateke karraskarien eta tigre eltxoaren kontrolari dagokiona. Azken aldi hontan, batez ere karraskariak direla eta hainbat berri azaldu dira, egia delako, gure hirian eta inguruan, kanpokaldean ikusten diren karraskariak gora egin dutela, 30% batean, horrela adierazten digute gure hiritarrak, eta hori batez ere Altza, Aiete, Intxaurrondo eta Amara auzoetan ikusita daukagu, eta gaurkoan hartutako erabakiaren arabera, honi erantzuna emateko daukagun kontratua aldatu eta gehitu egin dugu. Behar diren tratamentu horiek indar gehiagoz jarri ahal izateko gure hirian. Baita ere, ez bakarrik karraskarien kasuan, baizik eta baita ere tigre eltxoari dagokionean ere. Ikusita daukagulako, tigre eltxoa geroz eta gehiago dagoela gure artean. Decía que, bueno, la última cuestión es relativa al control de roedores y mosquitos tigre. Hemos aprobado una modificación del contrato de servicio y control y vigilancia vectorial, que es como se denomina el contrato que tenemos para dar respuesta a lo que son estas plagas, y hemos incrementado el importe destinado a tal fin de 98.978 euros a 118.773 para dar respuesta a una realidad de la que somos conscientes y es el incremento en el avistamiento, sobre todo de roedores en superficie, en torno a un 30% en algunos de los barrios, especialmente de la ciudad, como son Altza, Aiete, Intxaurrondo o Amara. Y el modificar este contrato tiene como objetivo el dar una mejor respuesta ante el aumento de avistamientos de roedores en nuestra ciudad. Pero también esta modificación busca dar respuesta a otro problema que hemos constatado, que es el de la proliferación del mosquito tigre en la ciudad a lo largo de este último año. Y es prioritario el poder reforzar las actuaciones destinadas a su control o eliminación, si es posible, lo más posible. Hauek gobernu batzordeari dagozkion gaiak, eta gero, baita ere, berri eman nahi dizuet urrezko danborraren prozesuaren inguruan, zeren igandean amaitu zen proposamenak aurkezteko epea, oraindik ez daukagu zerrenda, egiten ari dira. Baina bai datu batzuk ematearren, 380 parte hartzaile izan dira proposamena egiteko prozesu honetan, aurreko urtean baino gehiago, aurreko urtean 377 proposatzaile izan genituen. Proposamena egin duten horietatik ehuneko, oh, ehun, barkatu, bost, irabazi asmorik gabeko elkarteak dira, 6 enpresak dira, eta gainontzeko 379 norbanakoak. Eta gainera norbanako horien artean gehienak 188 emakumezkoak, eta gutxiago gizonezkoak 171. Orain, udal zerbitzuek egin behar dutena da, aurkeztu diren proposamen guzti hauek aztertu, eta bidezkoak diren edo baldintzak betetzen dituzten, aztertu eta zerrenda ordenatu bat egin. Hori egiteko epea, gaurtik datorren azaroaren hogeita bira arte izango dute udal zerbitzuek, eta hortik aurrera ja, prozesuaren hurrengo faseari hasiera emango genioke, bozeramaile batzordearen bitartez hartu behar diren erabakiak hartu ahal izateko. Eta esan, datozen egunetan ere, irekiko dela epea hiritar merezimenduaren dominetarako hautagaitzak aurkezteko, baina horren berri xehetasunez emango dizuegu. Bueno, baina, gertatzear dagoenean. Decía que, bueno, una información relativa a las propuestas de Tambor de Oro para el año 2025. Este domingo finalizó el plazo para la presentación de propuestas y todavía no tenemos la lista elaborada porque precisamente ahora es lo que tienen que hacer los servicios municipales, pero sí podemos ofrecer una serie de datos. El primero, que este proceso ha contado con 380 participantes, más que el año pasado, que fueron 367. De este total de participantes, 5 son asociaciones sin ánimo de lucro, 6 son empresas y 369 son personas físicas, de las cuales la mayoría son mujeres, 198, y la minoría son hombres, 171. Ahora nos encontramos, por lo tanto, en fase de análisis por parte de los servicios municipales de depuración de la propia lista para ver si cumplen las condiciones requeridas para poder optar al Tambor de Oro, y el plazo para hacer este trabajo finalizará el 22 de noviembre y a partir de ese momento ya entrará en juego la Junta de Portavoces para valorar cuál es la decisión que quiere tomar con este galardón. Indicar también que en breve se abrirá el plazo para la presentación de propuestas de medallas al mérito ciudadano, pero bueno, de esto os daremos información puntual de cuáles son los plazos y cuáles son los procedimientos cuando vayamos a abrir el proceso, vale? Ta hemendik aurrera, ba, zuen esku. Nik galdetu nahi nuen, Villaereski eta Ilarrako epaiaren harira, udalak errekurtsoa jartzea aurreikusten du? Bai, zerbitzu juridikoak hori aztertzen ari dira momentu honetan, eta bueno, ba, erabakia aurki hartu beharko da. Sí, no, con respecto a la sentencia en torno a Illarra y Villareski, los servicios jurídicos del Ayuntamiento están analizando la sentencia para, o con intención, desde luego, de presentar recurso, algo que, bueno, pues, se tendrá que despejar en el plazo más breve posible, porque hay que cumplir los plazos que establece la propia sentencia para la presentación de dicho recurso. Vale, y hablando de recursos, preguntan desde la cadena SER en relación al recurso presentado por Ascongui, bueno, qué pasos está considerando hacer el ayuntamiento para garantizar la reforma del Peine del Viento en tiempo y forma, y si esto implicaría un nuevo retraso de las obras. Pues confío en que no. Estamos preparando lo que es la respuesta a ese recurso que ha presentado la Asociación de Empresas Constructoras de Guipúzcoa. Para los que no lo conozcan, la cuestión que se nos discute es la categoría a la que tienen que pertenecer las empresas que pueden optar a este concurso, que concretamente es la categoría C, y lo es porque consideramos que no es una obra civil sin más, sino que es una obra que requiere de una calificación especializada porque es una obra de arte en la que esa categoría es necesaria. Ascongui entiende que no, que tiene que abrirse a todas las categorías. Ha presentado un recurso ante el ayuntamiento en este momento y lo que nosotros vamos a hacer es, o estamos ya preparando es, la respuesta a ese recurso que ha presentado el ayuntamiento. Y confío en que esto, pues, no implique un retraso en una obra que llevamos mucho tiempo esperando. Euskeraz, mesedez. Bai. Nioen, bueno, galdera bat egin zait eta agian, zuetako batzuek igual horren berririk ez daukazute, baino dakizuten bezala lehiaketara atera gendun haizearen orrazia birgaitzeko proiektua eta Gipuzkoako eraikuntza elkarteak helegite bat tarteratu du udaletxean, beraien iritziz guk obra hori egiteko eskatzen dugun kalifikazioa ez delako beharrezkoa. Guk ikusten dugu eta uste dugu, haizearen orrazia ez dela, edonolako leku bat, eta berez ez da bakarrik gune publiko bat, baizik eta arte obra bat dela, eta horregaitik, aurkezteko baldintza bezala enpresei jarri genien C kategoria izan behar zutela. Horrek esan nahi du, bueno, ba, espezializazio maila bat behar dela horrelako lan bat egiteko, ezta? Eta esperientzia bat halako arte lanetan, lan egiteko. Ascongik pentsatzen du baldintza hori gehiegizkoa dela eta edozeini irikia egon beharko litzatekeela, lehiaketa hori, eta horregatik tarteratu du helegitea udaletxearen aurrean. Eta momentu honetan, obra eta proiektuetatik helegite horri. Erantzuna prestatzen ari dira, nik pentsatzen dut datorren asteartean emateko moduan izango garela gobernu batzordean, eta bueno, nere nahia edo asmoa izango litzateke honek ez atzeratzea, hain luzaroan desio izan dugun obra hau. Para esta tarde se ha convocado una nueva concentración relacionada con las llamadas cenas solidarias. No sé si le preocupa, si, no sé, a estos que se van a concentrar, si tiene algo que decirles. No tengo conocimiento de la convocatoria, ¿eh? Te lo digo, yo tenía conocimiento de alguna que había para ayer, que después fue desconvocada, pero de esta no tengo conocimiento, ¿eh? En cualquier caso, no me parecen dinámicas positivas. ¿Qué quieres que te diga? ¿No? Yo creo que el generar este tipo de, no sé, de discursos, que en el fondo es lo que hay también, pues no aporta absolutamente nada más que crispación. Y desde luego, pues no me parece la vía más adecuada. Hau ere euskeraz, mesedez. Bai, ez dut, nik ez daukat deialdi horren berririk, banuen atzorako aurreikusia zegon baten berri, baino nonbait bertan behera gelditu zena. Eta edo nola ere, nik uste dut horrelako deialdiak, eta batez ere horrelako deialdien oinarrian dauden sare sozialak eta ez dutela inolako ekarpen positiborik egiten, krispazioa besterik ez dutela ekartzen eta lekuz kanpo daudela iruditzen zait. Listo. Vaya, eskerrik asko.